Kaixo Durango, kaixo Euskal Herria, kaixo guztioi. Eta ondo etorriak, dagoeneko 28. dan txistu kontzertu honetara. Beste behin bez, Silboberri txistu elkartean ongi etorria ematen zaizuen. Eta aurten ere adierazpen asko duen ekitaldia eukingo dugu. Adierazpen anizdun ekitaldi hau instrumentala izango dalde batetik, korala bestetik eta dantzaskoa bestetik. Eta hauen arteko lotura urtero lez txistua izango da. Eman diezaiogun, bada ongietorria baita, kontzertu honetako zuzendariari, Aritz Labradorri. Txalo beroan mesedez Aritzentzat.
Yeah.